Aste honetan batzar bi eduki dugu. Martitzenean kata enpresagaz eta atzo Edesako langileekaz. Gure balorazioa oso argi dago. Zoritxarrez dezepzio hutsa, hutsa bategaz urten dugu batzarratik. Ez dugu ikusi planik, ez dugu ikusi proiekturik, ez dugu ikusi plan industrialik edo enplegu planik. Gure aldetik kezka sakon bat daukagu, arrisku bat daukagulako deslokalizazioaren askasio bategaz. Posiblea da Basauri eta Edesako produzioa beste lurralde batera eroatea. Orduan hori gure ustez guretzako kezka handi bat daukagu eta lehen esan duanez dezepzio eta kezka sakon bategaz gabiltz. Eta azkenean nahi duguna da momentu honetan nahi duguna da katak hartu dauzan konpromisoak betetzea. Eta exigenteak izango gara hori osotzeko. Bai enpleguaren aldetik, bai edukiaren aldetik eta bai epearen aldetik. Nahi duguna da katak bai edukiak eta bai epeak osotzea.